hasiko gara. Bueno, egunon guztioi, egunon danori, baita ekitaldia pantailaren bestaldetik jarraituko duzuen hoi ere. Dakizuen moduan, martxoan, 2021 urteko Goya sarien baitan, Maite Arroita Jauregia Ibartarrak, Arantzazu Kallejarekin batera, Goya irabazi zuen jatorrizko musika onenaren kategorian, Akelarre filmarako konposatutako musikagatik. Albistea ezagutu genuenean, segituan jakin genuen, udalaren izenean, Eibarko hiriaren izenean aitortza bat merezi zuela Maitek, eta horrela egin genuen. Le llamé a Maite para darle la enhorabuena y proponerle la entrega del mayor reconocimiento que otorga a día de hoy el Ayuntamiento con el objetivo de poner en valor los méritos de los eibarreses y de las eibarresas y sus efectos en la ciudad, el premio Txopitea eta Pakea. Una propuesta, la de trasladar este galardón a Maite, que trasladé a la Junta de Portavoces y que por unanimidad fue respaldada. El galardón, Txopitea eta Pakea, que es una réplica de la escultura que Jorge Oteiza dedicó al artista ibarrés Daniel Txopitea, nos fue donada en el año 1998 y está instalada en el parque frente al ambulatorio de Eibar, que en breve será, de hecho, trasladada a su ubicación definitiva en Errebal, que, por otra parte, era a su vez la originaria, y que representa el mayor premio y reconocimiento que el Ayuntamiento de la localidad concede a los ciudadanos y ciudadanas o agrupaciones más importantes o ilustres de la ciudad. Porque es justo y muy necesario que se reconozca el talento, la dedicación y el trabajo bien hecho, como es el caso de Maite. Este reconocimiento llegó hace unos meses en forma de Goya y hoy lo hará en forma de Txopitea eta Pakea, un reconocimiento mucho más humilde, pero no por ello menos sentido, de reconocer la excepcional aportación a la cultura de una mujer eibarresa. Pero además hay otro aspecto que me gustaría destacar, y es que Maite es profesora de la Música Escola de Eibar. Y eso es especialmente significativo no solo porque en la Escuela de Música de nuestra ciudad haya una profesora que ha ganado un Goya, que lo es, con todo lo que ello supone. Me parece más importante todavía lo que tiene de generoso, porque Maite comparte todos los días en su trabajo con sus alumnos y con sus alumnas su talento, su saber hacer. No se lo guarda para ella, lo enseña y lo inculca. Esa excepcional labor que realizan los profesores y profesoras que no siempre es bastante o suficientemente reconocido. Por lo tanto, Maite, sirva este galardón sencillo y humilde, como decía antes, de tu ciudad, como un reconocimiento tanto por este trabajo para Akelarre tan bien hecho y que junto a Arantzazu Calleja te ha hecho merecedora de un Goya, pero también de ese otro trabajo que llevas a cabo día a día, que llevas haciendo tanto tiempo en la Música Escola de Eibar, de enseñar, de transmitir tu talento e inculcar, no me cabe la menor duda, tu pasión por la música. Y por ello queremos galardonarte con este premio. Así que ha llegado ya el momento de hacerte llegar este galardón, que quizá, como digo, no tiene tanta repercusión social o caché como un Goya, pero que está lleno, desde luego, de simbolismo, que está lleno de carácter, de orgullo eibarrés, por representar precisamente en este galardón el valor del trabajo, del esfuerzo y del buen hacer. Eskerrik asko, Maite, por tu trabajo, por tu pasión por la música, por ser el claro ejemplo de que los mayores logros se alcanzan cuando se ama lo que se hace, y nos consta que la música es tu vida. Eskerrik asko musikaren bidez, Eibar hiriaren enbasadorea izateagatik, jarraitu ezazu zure musika zabaltzen eibartarron artean, bai zure kontzertuan eta baita eibarkumeei ematen dizkiezun musika klaseen bidez. Guretzat, ohorea izango da, zuzenean zure musika entzutea, hori gerotsuago izango da, orain merezi duzun saria emango dut. Eta orain, Maite, zurea da hitza. Bueno, eskerrik asko.
Claro, niri esesten ezer esan behar nebanik, gaur, momentu honetan. Eta, bueno, eskerrak ematea, hori, bueno, sariak, Goia saria, hau, bueno, azkenean dira aitortza batzuk, nire lanari, gure lanari, niri Jonek deitu zidanean, bueno, esan nion, bai, eskerrik asko, oso posi, Goia sariarekin, baina, bueno, jakin deizun, bueno, nik urte asko dara mazkidala Ibarko Musika Eskolan, orain, Ibarko Musika Eskola dakizuen ez udaleko atala da, lehen patronato ginen, orain udaleko langilea gara, eta udaleko langile bezala, eskerrak ematen dut, baina hori ez, beti ere kontutan hartzen, hau, Goiarena, etorri da, eta nik uste dut, bai, ondo dago, onartu behar da, baina nik uste dut oso importantea dela nire trajektoria, irakasle bezala, azkenean, nire egunerokoa da. Biak dira, ni lan egiten du sortzaile bezala, baina irakasle bezala. Eta ikusten dut askotan nire klaseak prestatzeko momentuan, edo musika konposatzerako momentuan, nire buruak berdin funtzionatzen duela. Oso antzerakoa da, ez dakit nola esan, mekanismoa, nire buruan dagoen mekanismoa oso antzerakoa da. Behar da sormena, etengabe alerta egotea, ikustea, zer behar duten umeak, hori zer behar dituzten nola erakutsi musika, hori ninago etengabeko sortze prozesu batean, ez? Repikatzen dut, baina netako oso importantea da, berdina da sortzea musika, edo sortzea, edo prestatzea, edo diseinatzea nire klase bat, nire metodologia. Ez dakiz gehiago esan, hori, niretako oso garrantzitsua da, umen, ez dakit, nola esaten da, umen, prestaketa integroan edo artearen hizkuntza, artearen disiplina guztiak, uste dut umea eta pertsona hunditzen duela, arteak egiten gaitu kritikoagoak, arteak egiten ditu, lortzen du gu pertsonok ikustea beste mundu batzuk, izatea empatikoak, artearekin ere lantzen da oroimena, memoria, eta hori oso garrantzitsua da, pertsonaren garapenean. Eta batez ere hori egiten gaitu kritiko, eta egiten gaitu empatiko, eta balio digu mundu berriak eta beste mundu hobeagoak pentsatzea nahi dut eraikitzeko. Eta, nire eskerrona, Joni, eta esaten nion lehen, orain, zaila dela moduren baten politikan sinistea, ni pizkat nago, dakitez, desilusionauta edo politikarekin, baina, ikusten dut, nola, hau da, esto es un hecho esaten dana, ikusten dut gure herriko alkatea, nola biltzen ari den jende askokin, gai askotarako, eta niretako hori da, nik esaten nion Joni, hori da politika. Politika, egon behar da, jendetik gertu. Eta, ikusten dut, moduren baten, hori burutzen ari dela udal honetan, eta niretako horrek, Ibartar bezala garrantzia handia. Badakit gaitik kanpo noala, baina, udaletxe baten nago, instituzio baten, hemen politika egiten da, eta, ikusten dut, politika egintza, ez dakit. Moduan baten ikusten dut, ez dakit nire sentsazioa da, ikustea ez, sare sozialetan, hemen alkatea dago bilduta honekin, ostra, esan dut, joder, hori da politika, ez? Jendetik gertu egotea. Eta hori da artea, bai, eskazkenean dena dago lotuta. Eta ez dakiz gehiago esan, eskerrak ban hori, nire familiari beti egon direla, badakizu oso zaila dela, uztartzea askotan irakasle lana eta sortzaile lana, eta, hemen lagun izan ditudan lagun, eta, beti lagundu izan duzta familiak, eta, gero beti izan dutalako, gorka bat, edo beste, ez, Mari, oturtetzen. Beti dago herriko jendea oso gertu, ez, eta beti apoiatzen. Eta bai gustatuko litzaidak esatea, nik bizi izan dudala Goi hau, sari kolektibo bat bezala. Batez ere biharlotan, sari kolektibo bat, badakizuen ez izan gara, 26 urtetan, bigarren emakumeak, Goia sarien historian, bigarren emakumeak irabazi duguna musika honenaren arloan Goia saria. Esanguratsua da emakumeak izatea, esanguratsua da jaso ditugun mezuak, batez ere emakume konposatzaileena, denok bizi izan dugu hau kolektibo bezala,
emakumeek esan digute, hau ere guretako, emakume kompositoreak ere, hau guretako ere sari bada, honek aurrera egiteko indarra ematen digu, eta bueno, hor, ez? Berriz ere esango, sari kolektibo bat. Eta sari kolektibo bat bai, bizi izan dudana Eibar mailan. Lehenengo izan zenean, zelan esan da? Osea, lehenengo itzetzu alako Bai, nominazioa izan zanean ja jende guztia, ez, Eibarko jendia, ze pozik zen, no seke. Baina ja irabazi ostean, banek jaso dudan Eibartarren kariñoa eta Eibartarren, ze pozik, Eibar, ez dakiz ze pozik, ze harro gaude zutaz. Osea, izan da pasada, eta karo, niri, saria, baina jasotzea, jende horren kariñoa, emakume batek, Eibartar batek, emakume edadetu batek esatea, ai, txika, es que como si me hubieran dado el Goya a mí. Claro, hori da oso, niretako oso, ez dakit, niri asko betetzen dago, ez? Batez ere hori. Eta niretako Goya hori izan da. Jende guztia superposik, ezak zer, sorionak, tal cual. Eibarko neska bat, ze posi gaude. Eta asko entzun dut ere, merezi zenuen, zezuk egindako lana, ezak zer, karo, azken finean, 20 urte baino gehiago darama jotzen, 10 maio gehiago ez den atokietan, eta bueno, hori, nik uste dut, sin más, ibilbide bati aitortza dela, eta listo, ez jogu beste alako garrantzi gehiago, eta ni harro, Eibartar, nik esaten dut beti, bai, Eibartarra, bai, eta jende guztiari, ze ondo, bai, Eibartarra, bai, ni Eibartarra, bai, Eibar, bueno, hori, Eibartarra naiz, Eibarren jaionez, eta harro nago nire herriata. Bueno, prestau ditut bikantu, ezakite, prestau ditut bikantu, karo, ni badakizue akelarren prozesua izan zala, rodaje hasi baino lehen, ni egon nintzen lanean neskekin, aktoreekin, hemen, gainera, Eibarko Musika Eskolan, etortzen ziren, dana, aktore guztiak, eta nire gelan hasi ginen lanean pizka bat beraiekin, ze beraiek aktoreak izan da, profesionalak bizeuden, Amaia eta, profesionala, Amaia bakarrik. Eta besteak ez ziren profesionalak, ez ziren kantanteak, orduan nik ineban lan bat, nik ineban lana izan zen, beraiei erakutsi pizkat, karo, ni ere ez nahi, abeslaria, orduan, ahal izan nuen bezala, erakutsi pizkat, hori ez, hots teknikak ero, pelikulan abestuko zituzten kantu horiek abesteko. Eta, bueno, dauz hainbat zati musikal, pelikula, baina, bueno, hitz egiten ari naiz orain musika diegetikoa, badakizue musika diegetikoa pelikularen barnean dagoena, ez? Guk ikusleok eta pelikulan dauden pertsona berdina entzuten dugunean, ez? Kasu honetan, neskak kantatzen zuen kantua. Hainbat momentu musikal dauz, eta, bueno, aukeratu ditut bi, ze badakizu hor, bueno, azkenengo ez dugu nahi beste berorik, kantu hori nahiko lan birala inda, eta, bueno, ni nahiko harrituta, ze, bueno, adibidez, 8emeko bilkuretan eta manifetan, bestu da ez dugu nahi beste berorik. Bihurtu da alako, ez dakit, como himno de guerra, ez? Eta, bueno, esan dere naia, baina, bueno, posik nago, ze jende asko, esatetzu, es que mi primo de Madrid, que no sabe euskera, y está todo el día con él, ez dugu nahi beste berorik, zure, bueno, ez? Heldu da, euskera ere heldu da moduren baten, euskeraz ez dakien madrildar horren dainoke. Bueno, vale, porque nahi badozu azten naiz berbetan, konta baldetzuet pelikulako prozesu guztia, eta bareta. Baina kanta du. Bueno, ez dakit presa dakazu, bi kantu entzuteko prest. Karo, gauza da, hemen, hau da efektua. Gauza da, karo, hau ez da, ni ez naiz abeslaria, bueno, abesten dut, baina tesitura hauek ez dira nire tesiturak, dira nesken tesitura. Karo, nesken artean ere, batzuk abesten zuten altuago, tesitura altuagoan, beste batzu bajuago, orduan nik egingo ditut danak, en plan, falsete, bale? Zakit pelikula ikusi duzuen, hau da Amaia giltzapeten da benean eta torturatzen da benean, bera dago gela baten eta azten da kantatzen. Orduan beste goian dauden beste neskak entzuten dute Amaia besten eta orduan moduren baten musikak indartzen ditu edo ematen dio halako power jarraitzeko bere itxialdi horretan.
Dakizuenez, kantu tradizional baten oinarritzen da soinu banda, Akelarrekua, anaiei gaztigatu ni, onda kantu tradizional nafarra, eta bueno, kasu honetan, estena honetarako, Amaia giltzapetuta, torturatzen ari den estena honetarako, egin nuena izan zen, pasatu kantua tonu minorrera, bai? Pizka bat tristeagoa izateko, eta bueno, alako harmonia errezekin, zen nahi nuen musika herrikoia trasladatu moduren baten, egin nuen kantutxo hau, oza, harmonia hau. Jarriko. Ez da kantu nua, baina, bueno, más o menos. Kaioen arrabotxak datoz, ternuarantza partitzera, arrisko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean, arrisko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean. Kaioen arrabotxak datoz, ternuarantza partitzera, arrisko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean, arrisko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean. Kaioen arrabotxak datoz, ternuarantza partitzera, arrisko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean, arrisko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean. Kaioen arrabotxak datoz, ternuarantza partitzera, arrisko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean, arrisko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean. Kaioen arrabotxak datoz, ternuarantza partitzera, arrisko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean, arrisko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean. Kaioen arrabotxak datoz, ternuarantza partitzera, arrisko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean, arrisko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean. Eskerrik asko. Bueno, eta orain ingo dut, halako moldaera bat, ez dugu nahi beste berori, zekaro ez da erreza ni bakarren hau, beraiek zeiz ziren, perkusioa eta bar. Osea, ingo dut alako trampilla bat, saiatzeko egiten antzerako zerbait. Bueno, bertsio bat, moldaera bat. Ez dugu nahi beste berorik, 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 ez dugu nahi beste berorik.
berorik, zure musuen zua baino ez dugu nahi beste berorik, zure musuen zua baino ez dugu nahi beste berorik, zure musuen zua baino ez dugu nahi beste berorik, zure musuen zua baino ternuatik gure portura, basotik labarretaraino ez dugu nahi beste berorik, zure musuen zua baino ternuatik gure portura, basotik labarretaraino ez dugu nahi beste berorik, zure musuen zua baino ez dugu nahi beste berorik. Ternuatik gure portura, ez dugu nahi beste berorik. Ternuatik gure portura, ez dugu nahi beste berorik. Ez dugu nahi beste berorik. Beste berorik, ez dugu nahi beste berorik, zure musuen zua baino ez dugu nahi beste berorik. Beste berorik, ez dugu nahi beste berorik, zure musuen zua baino ez dugu nahi beste berorik. Beste berorik, ez dugu nahi beste berorik, zure musuen zua baino ez dugu nahi beste berorik. Ez dugu nahi berorik, ez dugu nahi beste berorik, zure musuen zua baino ez dugu nahi beste berorik. Ez dugu nahi berorik, ez dugu nahi beste berorik, zure musuen zua baino ez dugu nahi beste berorik. Ez dugu nahi berorik, ez dugu nahi beste berorik. Eskerrik asko. Bueno, horrela amaitzen dugu ekitaldi hau, eskerrik asko etortzeagatik eta beste bat arte.